Zenbagarrengo aldia da horrelako zerbait antolatzen dela? Ibarran aurreneko urtea du. Eta gutxi gora bera zenbat pertsona etorri dira edo? Bueno, asmoa apuntatuta daude 50 pertsona, buelta eta bazkaltzeko, baina goizen behintzat kotxe gehiago etortzeko die, da txalden bestatzuk etortzeko die, eta ez dakit, gutxi gora bera 60 bat kotxea juntatzekean. Zein ekintza egingo dituzue? Ekintza da gure afizioa jendea irakustea, eta hainbeste futbol da, hainbeste deporte atzea utziz, kotxeek badaudela eta horiek usteko. Esan digu, Tolosatik ere buelta bat eman behar duzuela, ezta? Bueno, buelta egia esan ez dakin hundidan, zatik jarri ez dugu jarri nahi izan, ertzainak eta kruzetan da ezateko, eta gero azkeneko momentu erabiko da, ze buelta ematen dugu ertzainik gabe. Eta bazkaria ere hemen bertan egin behar duzue? Bazkaria ikastiketan da, Zube Aurre tabernan, han aparkamentua dola eta antxe izango da bazkaria.